Penny switch Hemen gero palu kontra sartuko. Kontuz. 2016 urtean, Donald Trump ipini zen Ameriketako lehendakari. Bale? 2016an, udan, Parlamentu Europeoak onartzen dau transgenikuak sartzia Espainian, ordura arte Europa gotorleku bat izan zen. Ezin zen sartu transgenikorik. Lege bat eguan. Baina, karo, lege hori aldatzia komen izan. Eta lege hori aldatu zen orduntxe. Orduntxe, bueno, hemen bat transgenikoak onartzen dira, baina, zorionez, iluminau baten batek ezaban. Baina, bueno, demostrau arte, eurari sartzen jaken botikak, ez hain kaltegarrezak izan dira. Ez gabitzaz esaten ja vitaminen kontua lehen komentado una. Gabitzaz esaten botikiaz kontuz izan bezala. Aurrera gata. Pentsatik etxen du urtin behin, antolakuntza hau, herriza ekartekona, dekusteko zelako leku darra dokoen hemen, hortu gintzan ikasteko eta disfrutateko lekitxo nagon hortuen kulturiagaz. Gero beste helburu bada, nahi dugula, plaza merkatu da juten dizen jentia, bertora etortia eta zeuek erosketak etxi eurari eta fidelizati eta azkanin plaza merkatura juteko. Eta hirugarren helburua da, azkanian datorruterako geure programia erakustia. Geure programia izango da gehizen bat ikastaro pare bat antolatu eta oneri buelta bat emon, apurtxu bat moderniza. Ondoko zen bankalak eta hori albado zeramizko eskuak ipini, egurratu usteldu itxena eta biharleko asko moten da mantenimentuan. Eta gero lortu herritxarrak hona etortia, da eurak kudeatzia pare bat bankal edo nahi dauenak. Eta gero alba da, apur bat oreka bat topa dezela udaletxia txakurren jaubikin. Zer ikusten duzue batzuk horre horizarie hain kakazten juten. Txakurren kakaz bete etxen gaitxo. Neitza ezizak ipini, sartzen ez barrura, da hemen be, ez da batzen euren ondakinak eta hor gelditzuten deiz.